Otsoa eta katua. Egun batean, otso batek katu bat ikusi eta harrapatu nahi zuen. Otsoak bere etxean planeatu zuen katua nola harrapatu. Lehenengo plana izan zen otsoa zuhaitz batean atzean ikustatzea eta katu handik pasatzerakoan harrapatzea. Baina katuak alde egin zuen. Bigarren plana izan zen lianarekin lazo bat egitea eta katu handik pasatzerakoan lotuta gelditzea. Baina katuak alde egin zuen. Hirugarren plana izan zen bi sardine jartzea eta katuak jatera joaterakoan otsoak harrapatzea. Baina katuak alde egin zuen. Laugarren plana izan zen lurrean zuhaitz baten ondoan zulo bat egitea eta hostoekin tapatzea. Zuhaitzean aizkora bat jarri eta katua tranpan erortzerakoan aizkora erori eta katuari lepoa moztutzea. Baina katuak alde egin zuen. Beste egun batean, tranpa jarrita zegoela, otsoa despistatuta zebilen eta berak jarritako tranpan eroritzen. Baina otsoak ez zuen alde egin.